Finalistak. Hemengo Jan. 30 urte daramate Bilboko Zabalgunearen despentsa apartena izaten. Orain, betidaniko denda gurmet txoko eta gastrotabernarekin batu dute. Kalitatezko mota guztietako produktuak dastatu eta erosi ahal izateko. 1925eko denda tradizionalari buelta eman diote, Zabalgunean erreferentziako espazioa eraikiz. Konfituras Goia Larratianok aparteko proposamen enogastronomikoak eskaintzen ditu, Aitite Amonen legatuari jarraiki. Betidaniko saltoki hau ikusmen eta usaimenerako oparia da, eta Bilboko iraganean eta euskal sukaldaritza tradizionalean murgiltzen gaitu. Euren sekulako bakailaoren gandik ezaguna, ia mende osoa duen historiak dendau bermatzen du. Bilbao nire aukera.